Kaixo guztioi, bideo honetan azalduko dugu ari infinituek zen motatako eremu magnetikoa sortzen duten. Hasteko eta ulertzeko gu karga bat badaukagu, karga honetan positiboa, eta karga hori abiadurarekin doa. Bi gauza izan behar ditugu kontuan, lehenik eta behin, karga honek eremu magnetiko bat sortuko du. Eta bestetik, indar magnetiko bat jasango du baldin eta eremu magnetiko bat badago horri inguruan, bale? Hau da, horri inguruan ikusten badugu beste eremu magnetiko bat daukagula, orduan jasango du eremu indar magnetikoa. Hau da, karga bat abiadurarekin eremu bat sortzen du. Eta gainera, karga hori mugimenduarekin dagoena eremu magnetiko baten gainetik mugitzen bada, indar magnetikoa jasango du. Ados, orain arteko beste bideo guztietan, vale? Egon gara gehien bat ikusten zati hau, indarrarena, ezta? Zentratu gara hemen, eta honekin egin dugu lan. Eta hau apenas ez dugu ikusi. Eta gainera bideo baten zaten genuen ez dut asko interesatzen. Baina egongo da, kasu bat, hau justo, bideo honetan landuko duguna, zeinetan interesatuko zaigun kargak mugimenduan zenolako eremua sortzen duten. Eta izango da, ari infinito bat daukagunean. Imaginatu hau dela ari bat, eta ari horren barruan kargak ditugula. Kargak mugimenduan, hau da, karga guztiak gorantz mugituko dira kasunetan. Izan daiteke baita ere berantz mugitzea, baina kasunetan gorantz mugitzen dira. Beraz, karga batek abiadurarekin eremu magnetiko bat sortzen badu, bai, lehen komentatu dugun bezala, karga batek eremu bat sortuko du, ezta? Vale, eta beste kargak beste eremu bat, beraz, B1, B2, B3, eta horrela. Eta guztiak batera batzen baitugu lortuko dugu ariak sortuko duen eremu magnetiko totala. Hau da, karga bakoitzak bere eremu magnetikoa sortuko du, ez daukagu ideiarik nolako izango den, baina guztien batuketa sortuko dute eremu magnetiko total bat. Esaten dugu ari infinitua dela, suposatzen dugulako, infinitua edo oso luzea. Infinitua eta oso luzea izatea oso antzekoak dira fizikan, bale? Beraz, ari hau oso luzea da. Beraz, ikusiko dugu, karga hauek guztiak batzen ditugunean, guztiak abiadurarekin sortzen duten eremu magnetikoak batzen direnean, zenolako eremu magnetiko erresultantea sortzen den. Eta ikusiko dugu nolakoa den. Lehenik eta bene aipatzea, marrazki hau egin beharrean, modu errazago batean adierazteko, ari infinitu bat zeinetan kargak goruntz mugitzen diren, deituko zaio, bai, marraztuko dugu horrela, gezi bat gora, eta intentsitateak adierazten duna da, kargak mugimenduan daudela. Modu berean, kargak bera mugituko balira, izango genuke, hau bezalako gezi bat, zeinetan hau izango zen, bai? Beraz, hau izango da ari infinitu bat zeinetan kargak gora mugitzen diren, eta hau ari infinitu bat zeinetan kargak berat mugitzen diren. Hemen daukagu, ari bat gora egiten duena, eta hemen ari bat bera egiten duena. Eta eremu magnetikoaren itxura honelakoa izango da. Orain arte ikusi ditugun eremu magnetikoekin eremuekin oso ezberdina, eremu elektrikoarekin eta gravitatoriarekin ez dauka zerikusirik. Gogoratu, eremu honek adierazten duena da, ni hemen karga bat askatzekotan, puntu horretan eremu magnetikoaren norabidea horrelako izango dela. Eta gogoratu, eremu indar magnetikoa kalkulatzeko beharrezkoa dela jakitea eremu magnetikoa nolakoa den puntu batean. Ulertu behar duzuena da, eremu magnetikoa zirkulak egiten dituela ari eroaren inguruan. Eta oso garrantzitsua da jakitea, zirkulo horiek ea zein noranzkotan egiten duten. Aria gora badoa, zirkuloak emango ditu erlojuaren noranzkoaren kontra. Erlojuak horrela egiten badu, bakasunetan, kontra. Aldiz, aria bera badoa, birak emango ditu erlojuaren noranzkoaren alde. Honetan alde eta honetan kontra. Hauek, begiratzen badugu beste perspektiba batekin, goratzen bauzue aurreko bideotan baita ere komentatu dugu, zelan batzuetan horrelako gauzak irudikatzeko, gezi bat horritik ateratzen bada, honelako itxura izango duela, eta gezi bat horrirantz sartzen bada, horrelako zerbait izango dela, hau kontuan hartuta, zehatuko gara irudi bi hauek egiten modu honetan adierazita. Honela ikusiko genuke, ezta? Hau da, ari bat orrialderen kanporantza doana, eta kanporantza badoa, orduan birak egingo ditu erlojuaren noranzkoaren kontra. Hau da, gezi bat barrura sartzen dena, eta orduan birak emango ditu erlojuaren noranzkoaren alde.
Vale. Orduan ja badakigu norabide eta noranzkoa nolakoa den eremu magnetikoarena. Eta modula jakiteko adierazpena erabiltzen dugu. Nu0 da konstante bat, balio daukana, BP ezagutzen dugu, I izango da gure intentsitatearen balioa amperetan neurtzen dela, imaginatu ariketak esaten dizuela I bat balio duela 10 amper, amperetan neurtzen da, badatu hau hemen sartu beharko genuke, eta D distantzia izango da. Aritik edozein puntura dagoen distantzia minimoa. Hau da, nik nahi badut kalkulatu zenbatekoa izango den puntu honetan, zenbatekoa izango den puntu horretan eremu magnetikoa, orduan, egin behar duena da, begiratzen dut zein den distantzia minimoa, hau izango zen, marrazten dut, hau izango zen distantzia, eta hori da D. Imaginatu direla, ez dakit ni, 2 metro, sartzen dut hemen 2 metroak, intentsitatea, ariak daukan intentsitatea, eta orduan ni jakin dezaket puntu horretan zenbat balio duen bere eremu magnetikoa. Izan daiteke hau orain ikusterakoan, pentsatzea, baina zer demontre dau, segitik derrepente sartzen dituzu gauza hauek, ikusiko dituzelako selektibitateko azterketetan, 3, 4 ariketa egingo ditugunak, ari infinituak agertzen dira. Eta ez baduzue hau aurretik ikusi, gero ariketak egiterakoan ez duzue jakingo nondik atera ditudan gauzak. Beraz, ikusi bideoa eta gero ariketetan berriz ere hau agertzen denean, berri ikusi bideoa eta gauzak hobetu lertu behar dituzue. Ari infinitu batek sortzen duen eremu magnetikoa, alde batetik bere modula dakigu, egongo da intentsitatea eta distantziaren mende, bestetik, norabide eta noranzkoa jakiteko, gogoratu, zirkulu hauek. Kanporantza badoa erlojuaren kontra, barrurantza badoa erlojuaren alde.